Azken urte hauetan, gutxitan egin ahal izan badugu ere, gaurkoan Euskararen nazioarteko eguna ospatzera bildu gara. Helburua garbia da, Euskararen aldeko ekitaldi xume bat egitea andoainen bere oihartzuna izan dezan. Eta jakina, aurten ere noren bisita espero deu? Nola? Argitxo iratxoa, eskuan kriselua, buruan txanoa, txiki-txikia naiz ni mendiko magoa, leizezuloa utzi nairira noa. Adarraren deia talamian kantuak, debekatuta Nafarroan, haren izenean. Baseliza bat eraiki dute giarretan. Begiak itxi eta iraganera begiratu. Bai, txikia da bai, oso txikia. Kasik zuek bezain txikia. Eta xaloa, zuek bezain xaloa. Inoiz ez da izan oso handia. Naiz eta egun baino handiagoa izan zen garai batean. Mendetan zehar, bere erabilera murriztuz joan da. Bere kide gehienak ere, desagerturik daude. Baina gureak, bere txikitasunean aurrera jo du. Belaunaldiz belaunaldi jaso dugulako. Eta guk ere aurrerantzan gure jasoaraziko diegulako. Bai, txikia da, eta inoiz ez da handia izango. Baina bere txikitasunean, solo izateaz gain, handi egingo dugu. Bai, handi. Ez neurriz handi, baizik bihotzez handi. Bere erabilerak egiten gaituelako handi. Hitzez, asmoz eta ametxez mintzo garenean, errealitateak ez delako neurririk, ez eta esi edo mugarririk. Txikiena ere handi bihurtzen dugulako, Euskara hizkuntza txiki handi bat baita.